Bueno, arratsaldeon hasingo dugu, arratsaldeko saioa. Eta goizean esan bezala, oraingo saio honetan helduko diogu, zaintzaren utopia edo guk deitu diogun horri. Goizean ikusi dugu eta ikasi dugu zer dan utopia, zer izan liteken, zer dan praktika, bai? Nola egin liteken edo. Eta zergatik zaintzaren utopia? Bueno, uste dute begibistakoa dela, eta lehen goizean ere esan dugu, azken urtetan, poliki-poliki, neurri batean behintzat feminismoaren eremutik, zaintza hitza bera nolabait diskursoaren bazterretik edo kanpotik, diskursoan sartzeko aleginean dabil eta nolabait zentralidade bat hartzen, ezta? Zaintzaren beharra, zaintza erdigunean jartzearen beharra, bizitza erdigunean jartzearen beharra, merkatua, lana, dirua dagoen tokian, zaintza bizitza jartzearen beharra. Bueno, horretaz entzuten dugu, hitz egiten dugu, eta horregatik nahi genuen pixka bat, nolabait agian eduk esate zuen horretan ez dakit gauzatzen, baina gauza batzutan praktika batzuk egiten eta teorizatzen, pentsatuz teorizatzea ere, noski, beharrezkoa dela, eta teorizatzea eta hitz egitea ere praxi modua dela, ezta? Bueno, horretarako gurekin dugu Uzuri Aboitiz, Uzuri antropologoa da, eta Bartzelonako Unibertsitatean ikerlari dabil, eta bertan baita ere doktore tesia egiten. Doktore tesia hain zuzen egungo edo azken aldiko gure gizartean, ez da, esango dugu, mendebalde honetan jo gaituen krisi ekonomikoak, ze horren aurrean herritarrek ze estrategiak garatzen, sortzen ari diren horri aurre egiteko. Euskal Herriko Bilgune Feministaren barnean dagoen emagin, formakuntza, dokumentazio eta ikerketarako elkarteko kidea ere bada, eta ekonomia feministan aditua. Eta bere hitzaldiak titulua oso argigarria da, ezta, zaintzak erdigunera, beraz, jakingo dugu zer esan nahi duen horrek, eta horrekin batera horrek ze aukera, ze arrisku eta ze galdera berri sortzen dizkigun. Beraz, Uzuri, neduzunean. Eskerrik asko. Bai, hartu. Entzuten da? Bai. Arratsaldeon guztioi, plazer bat da hemen zuekin egotea eta baita ardura bat ere, horrelako gai potolo bati eustea. Nik batez ere zaintzaren gaia landuko dut bere alde ekonomikotik, baina horrek ez du esan nahi zaintzaren dimentsio guztiak atrapatuko ditugunik, baditu beste dimentsio asko ere. Eta ardura sentitzen dut ere zaintzaren inguruan ikuspegi oso ezberdinak izan alditugulako, ez? Eta saiatuko naizena da aldik eta marko zabalen ematen, dauden debateak azalaratzen, eta hor agian eztabaida interesgarri bat eta eraikitzaile bat izan dezakegu. Antolatzaile ere eskerrak martxan dauden proposamen eta praktika eraldatzaileen inguruko gogoetarako espazio bat sortzeagatik. Nik 40-45 minutu inguruko tartea daukat, zaintzaren utopiaren esparrua lantzeko, eta pentsatu dudana da, Loreak esan duen moduan, zaintzaren azterketa kritiko bat egitea, eta beraz, datozen minutuetan, zentratuko naiz horretan, azterketa kritiko bat egitean, ez albo batean usteko, baizik eta zehazteko ondo zertaz ari garen, zaintzaz ari garenean, ze arrisku dituen, ze aukera dituen, eta albada gako batzuk edo kezka batzuk mai gaineratzeko. Azterketa hau egiteko erabiliko ditut batez ere 3 iturri. Lehenengo iturria izango da ekonomia feministaren eta oroar teoria feministaren ekarpenak. Eta hor uste dut oso zorionekoa garela, Euskal Herriko mugimendu feministak Euskal Herriko txoko guztietan eztabaida hauek eraman ditu herririk herri, eta uste dut ja Euskal Herrian nahiko eztabaidatu dugula honen inguruan. Bigarren iturri bat izango da ikuspegi antropologikoa,
uste dut antropologiak gako interesgarri batzuk ematen dizkigula ekonomiaren adiera zabaltzeko, eta ditugun material etnografikoak ere ohar interesgarri batzuk eman aldizkigutela zaintzaren gaia ulertzeko. Eta hirugarren iturria izango da mugimendu feministaren, zehazki bilgune feministan, zaintzaren proposamena jasotzean edo lantzean, praktikara eramaten izan ditugun kezkak, arazoak, estrategiak, hori dena, hortik ateratako irakaspenak. Orduan, 3 bloke nagusitan banatuko dute aurkezpena, lehenengo azterketa analitiko bat egingo dut zaintzaren inguruan, ez dut jendartearen deskribapen empiriko bat egingo, baizik eta pentsamendu ekonomiko feministaren garapen bat azalduko dut, zertaz ari gara zaintzaz ari garenean, guztio gauza berdinetaz ari gara, ze ikuspegi ezberdin daude, eta horretarako egingo dudana da zaintzaren ikuspegi historiko bat planteatu edo genealogi antzerako zerbait. Bigarren puntua izango da aukeretaz eta arriskuetaz hitz egitea, batzuetaz, ez guztietaz, eta amaituko dut nire ustez zaintzaren utopia garatzeko begibistatik galdu ezin ditugun hainbat gako edo hainbat kontu mai gaineratzen. Gaur egun Euskal Herriko mugimendu feministan ardatz edo lan hildo nagusienetako bat zaintzarena dela esango nuke, kasik indarkeri matxistaren parez dagoena. Azken urteetan ikusgarritasun dezente hartu duen proposamena da, ikusi besterik ez dago martxoa 8ko grebaren kasua adibidez, baina egia da ere gurean zaintzaren problematika aspaldidanik maingaineratu izan den kontua dela, eta hainbat talde feministek ja aurretiaz ere egin dutena. Agian ezagunena izango da 93an Euskadiko Asanblada Feministak egiten duen kanpaina mugimendu antimilitaristan oinarrituz, eta esaten duenean derrigorrezko familia zerbitzuari intsumizioa, aldarrikatzen duenean. Zaintza oso esparru emankorra da, sistema ekonomikoaren bestelako funtzionamendu bat biztaratzeko gakoak eman dizkigu, eta bertatik proposamen eraldatzaileak egiteko aukerak eman dizkigu, baina egia da ere oso adiera nazgarria suertatu zaigula askotan, prozesu edo adiera berdinarekin prozesu oso ezberdinak azaldu nahi izan ditugula, eta batzutan kontzeptu hutsal bat bihurtzeko arriskutan egon garela edo egoten garela. Hau behin esan da, saiatuko na zaintzaren genealogia edo ibilbide historiko bat egiten, agian argigarria izan daitekelako zergaitik momentu honetan zaintzaz hitz egiten gauden, eta ez etxeko lanetaz, eta ez erreprodukzioaz, edo ez beste hainbat gauzetaz. Zaintzak esan dudan bezala, pentsamendu ekonomiko feministaren garapen badira, etxeko lanetaz hitz egiten hasi ginen, erreprodukzioaz edo erreprodukzio lanetaz jardun genuen ondoren, eta orain zaintzaz hitz egiten dugu. Saiatuko naiz hau oso modu simplean egiten eta autore eta olako oso gauzasko sartu gabe. 60-70 hamarkadan etxeko lanetaz edo etxeko lanetan jarri genituen jo puntuan, eta etxeko lanetan kokatu genuen emakumeon zapalkuntzaren oinarri materialak. Oro har, momentu horretan etxeko lanak ulertzen genituen oso modu simplean esan da, autokontsumora bideratutako ondasunen eta zerbitzuen ekoizpena moduan. Autokontsumora bideratutako ondasunen eta zerbitzuen ekoizpena moduan. Eta hor jakin nahi genuena zan, zergatik etxean eta merkatuan egiten genituen lanak antzekoak baziren, zergatik batzuk zuten errekonozimendu bat dirutan eta errekonozimendu bat eskubide sozialetan, eta zergatik beste batzuk ez zuten errekonozimendu bera. 80. hamarkadan hasiko gara erreprodukzioa hitz egiten, eta ikuspegi sistemiko edo strukturalago bat landuko dugu batez ere teoria marxistaren laguntzarekin, teoria marxista baliatuz. Hor hasiko gara ikusten sistema kapitalista batetan dagoela esfera produktibo bat, edo sistema kapitalistak behar duela esfera produktibo bat, hau da ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko sistema bat, espazio publikoari lotutakoa,
Eta bestetik behar duela ere erreprodukzio sistema bat, familiari, etxeari eta eremu pribatuari lotutakoa. Eta hor, hasi ginen azalatzen zen, eremu erreproduktiboan gertatzen ziren gauzak ez zirela ikusten, eta eremu produktibora joatzen hasi zen lan indar guzti hori, ezela bapatean jaioten, ezela bapatean azten, eta hor lan desente zegoela, ez? Jendarte kapitalistaren erreproduzitzeko gaitasuna bi dimentsio hauen arteko artikulazioan kokatu genuen, eta esan genuen hor bazegoela egiturazko harreman bat, bataren aitortzaren eta bestearen ikusezintasunaren artean. Eta hor hasi ginena galdetzen zen, edo salatzen, nori egiten zion mesede erreprodukzioaren dimentsio guzti hori eskutuan egotea. Kapitalistei egiten ziren mesede, lan indarraren kostua merketzen zelako, gizonei egiten ziren mesede, debaldeko lan esklabuarekin probesten zirelako, hor, eztabaida garrantzitsu batzuk eman ziren, eta Kristin Delfik esan zuen moduan, gure etxai nagusian hor zen identifikatzeari ekin genion, edo beste, ekin genion. Eztabaida eta irakaspen hauetatik, 80-90 hamarkadan amaitzen dugu zaintza hitz egiten, zaintza lanetaz mintzatuko gara. Hain zuzen ere, orduan feministak hasi zirelako galdetzen, zertan ezberdintzen ziren merkatuan egiten genituen lanak eta etxean egiten genituen lanak. Pentsa hasieran 70 hamarkadan galdera bazen zergaiti zuten errekonozimendu bera, berdinak ziren lanak, orain hasiko gara galdetzen zertan ezberdintzen diren. Eta horrekin bizaratuko dira bi gauza. Batzuk esango dute etxeko lanek bazutela dimentsio edo ordaindu gabe egiten ziren etxeko lanek bazutela dimentsio emozional, afektibo, pertsonal bat, ordurarte materialetan bakarrik fijatzen ginen, eta etxeko lanetan bazegoela ere bestearen ongizatearekiko ardura bat. Eta hor, batzuk esango dute, bazegoela emakumean izatean zerbait, bestekiko ardura sortzen duena, edo emakumeak sozializatuta zeudela, edo horrelakoak zirela, edo sozializatuta zeudela besteen ardura izateko. Eta ordundik balioan jarriko da, eta aitortzan garrantzia handia jarriko da, zaintza lanetan, eta bestelako jendarte bat osatzeko ezinbesteko elementutzat hartzen hasiko gara. Uste dut genealogia hau egitea garrantzitsua dela, harrigarria izan daitekelako zergaitik momentu batetan amaitzen dugun zaintza lanetaz hitz egitera, eta baita ere garrantzitsua delako zaintza lanak aitortzea, ezin ditugulako beste gai batzuk, edo arinagotik lantzen egon garen beste gai batzuk bazterrean utzi ez, eta uste dut berriro ere gatazkaren edo bereizkeriaren gaiak lehen lerrora ekartzeko modukoak direla, edo erreprodukzioa hitz egiten genuenean, izaera strukturalagoa, edo horrek eztabaida horiek ere presente izatea. Zeri deitzen diogu gaur egun zaintzak. Gaur egun zaintzak lantzeko edo zaintzak ulertzeko bi modu nagusi egongo lirateke. Bata jardueretatik aztertzen badugu, eta beste bat motivazioetatik ikertzen badugu. Nahiko definizio onartua izan leike ondokoa. Eguneroko ongizate eta regenerazio fisiko eta emozionala posible egiten duten jarduera multzo bat. Hau da, jardueretatik pentsatzen ditugu zaintzak, eta honek barnebilduko lituzke ongizaterako baldintza materialak ziurtatzeko aleginak, gorputz eta emozioen gaineko arreta, zein askotariko gestio mentalak. Honek, definizionek edo zaintzaren ulermen honek, jada badauka bere gain eraldaketarako edo eraldaketan pentsatzeko gaitasun batzuk. Azteko, ongizatearen ideia kapitalista bat gainditzen du. Zaintzen definizio honekin esaten da ongizatea ez dela bere aberastasuna, ongizatea ez dela soldata bat izatea, ez dela kontsumo maila bat edukitzea, baizik eta ongizateak badaukala zerikusia ere afektuekin, desioarekin, denborarekin, harremanekin, estatusarekin, autonomiarekin.
Bigarrenik, ekonomiaren fokoa aldatzen du, ez? Gaur egun bizitzaren sostengua hitz egiten dugunean, beti zaintza terminoetan hitz egiten dugu. Orain arte, edo momentu honera arte, egongo gara esaten sistema kapitalista dituela bi esfera, produktiboa eta reproduktiboa, eta hemendik aurrera jasiko gara bizitzaren sostengua esaten hori dela ekonomia, ez? Ekonomia dela nola sostengatzen ditugun bizitzak. Eta hori bere horretan ere oso garrantzitsua da ekonomiaren adiera asko zabaltzen duelako, eta berriz ere ekonomiaren adierari izaera politiko bat ematen diolako. Neoklasikoen ikuspegitik ekonomia esango zen zerbait teknikoa, neutroa, ez? Da orain hasi gara berriz ere, edo ikuspegi honek laguntzen du ere berriz ere ekonomiaren ikuspegi politiko bat lantzen. Eta agian zaintzek egin duten eraldaketa edo iruditeria berri baten proposamen berri bat izan alda zaurgarritasunarena eta interdependentziarena. Zaintzak badira eguneroko ongizatea edo erregenerazio fisiko eta emozionala posible egiten duten jarduera multzo bat, esaten ari garena da gorputzak zaurgarriak direla eta gure gorputzak zaindu egin behar direla. Eta esaten ari garena da bizitza ez dela bere horretan ematen, bizitza beti dela posibilitate bat, eta bizitza bera zaindu egin behar dela, bizitzak bere limiteak dituela. Oso errez esan da dago, baina hori berez azten bagara pentsatzen eraldaketa terminoetan, ere aitortza handi bada, denon zaurgarritasunaren inguruan, denok zaurgarria gara, baina intentsitate ezberdinetan, baina denok gara zaurgarriak. Hau ez da sektore espezifiko batzuen kontua, eta bizitza bera da, ez? Bizitza guztion bizitza bera da zaurgarria dena. Eta beraz, zaintza beti izan behar da interdependentea. Eta beraz, zaindu ere guztiok zaindu dezakegu. Denok ezin dugu berdin zaindu, denok ez ditugolako kapazitate berdinak, baina ideia honek apurtzen du guztizko autonomia eta dependentziaren figura horrekin, ez? Eta ekonomia neoklasikoan hain onartua dagoen autosufizientziaren sujetuarekin. Guzti horrekin apurtzen du, eta hasiko garen ulertzen da, pertsona guztiok badugu balio bat, zainduak ere zaintzen du, modu batetan edo bestean, eta zaurgarritasuna printzipio ontologiko bat moduan mahaigaineratu behar da. Baina ere gehiago, zaintza beti da interdependentea, baina esango duguna da, ekonomia bera ere beti dela interdependentea. Kontua dela, sistema kapitalista batetan, interdependentzia esplotazioan kudeatzen dela, ez? Alde batetik pertsonak ez dugulako balio bera, eta bestetik ez delako onartzen guztiok zaurgarriak garela. Eta sistema kapitalista batetan zaurgarritasuna eta interdependentzia hori eskutatu egiten da eta aldala delegatu besteari pasa. Emakumetatik gizonetara, landaren mutik urbanora eta hegoaldetik iparraldera. Osatzen dira zaintza zirkuitu berriak. Zaintzak ulertzeko beste optika bat da, 80. hamarkadan arakatzen hasten garena, eta da motivazioetatik aztertzea. Ikuspegi hau oso polemikoa izango da, baina ematen dizkigu ere gako garrantzitsu batzuk. Definizio orokor bat izan alda zaintza lanak direla zaintzeko helburuekin egiten diren jarduera multzoa, oso orokorra. Badago bat pixkat zehatzagoa, eta esaten dutena da, beste jendearekiko afektuengatik edo arduragatik egiten dena da. Eta ez berehalako kontraprestazio monetario baten esperoan egindakoa. Oso diskutigarria izan alda definizio hau, baina bere gako interesgarri batzuk ere ematen ditu. Hasi ginenan pentsatzen zertan ezberdintzen ziren ordaindu gabeko lanak edo zaintza lan batzuk ez daudenak merkaturatuta, hori baliatu genuen pentsatzeko bazirela bi dimentsio ezberdin, bat zaintzaren dimentsioa eta beste bat sistema kapitalista baten logika. Eta sistema kapitalista
Eta hor deskubritu duguna zen, sistema kapitalistaren logika zela akumulazioaren logika, ezena ezer berria, baina permititu gintuen beste optika batetik ikustea. Hau da, gauzak ez dira egiten norbaitek behar dituelako, edo behar izan batzuk asetzeko, noski behar izan batzuk asetzen direla ere, baina azken helburua irabazi monetario edo errentagarritasun bat da. Ekoiztu ditzazkegu jendeak behar dituen gauza eta zerbitzuak, baina soilik interesatzen zaizkigu errentagarriak diren heinean. Eta hor zer salatu genuen ikuspegi feminista batetik, sistema kapitalista batetan bizitza beti bitarteko bat baino ez dela izango. Eta hor, hasi ginen plazaratzen, bazegoela gure jendartean egiturazko gatazka bat izango zena bizitza ala kapitalarena. Hau da, adibideak ere asko jarri daitezke, ez? Baina ibai bat kutsatzea garbiagoa suertatzen bada, ibai bat garbi mantentzea baino, argi dago kapitalaren logikaren barruan ze bide hartuko dugun. Hau da, zaintzak ahalbidetu digutena da ikustaraztea beharrezkoa dela eztabaida sozial eta kolektibo bat ematea erabakitzeko zez prozesuren baitan mugitu nahi dugun jendartea, edo mugituko gara bizitzaren logika batzutan, edo mugituko gara kapitalaren logika batzutan, eta honek ahalbidetu digu ere badugula premia erabakitzeko denon artean zer den bizitza hon bat hemen eta orain Euskal Herrian. Azkenean ematen ari da transformazio bat. Hasi baginen zaintzak eremu espezifiko bat moduan lantzen, amaituko dugu zaintzak sistema ekonomiko oso bat lantzeko optika moduan hartzen, ez? Eta horrek Euskal Herrian izan ditu eragin dexente. Da oso entzutetsuak dira mugimendu feministatik kanpo ere, bizitza da hundiena dinamika, edo alternatiben herrian ere bizitzala kapitala kanpaina nola plazaratu zen, ez? Uste dut, bero jartzunak izaten ari dela. Ze aukera eskaintzen dizkigu zaintzetatik beste iruditeria bat sortzerako orduan, ze aukera eskaintzen dizkigu. Ongizatearen bestelako adiera bat garatzea, batzuk aipatu ditut jada. Zaintzaren balioa aitortzea, eta hor besteak beste, zaintzaren balioa aitortzea edozein proiekturen biziraupenerako horrek eraginak izan ditu adibidez Euskal Herrian edo Euskal Herriko militantziaren inguruan eman diren hainbat hausnarketetan, ez? Ekonomiaren adiera zabaldu eta produkzioan barik erreprodukzioan jarri indarra, eta horrek sistema kapitalista bat birsortzeko eta denbora mantentzeko duen gaitasunaren inguruan hausnartzea ahalbidetu digu. Sistema kapitalistaren oinarri sexuatua biztaratzea ahalbidetu digu ere, eta emakumeok eta gizonak daukagun posizio ezberdinari eta desorekari aurre egiteko tresna garrantzitsu bat izan da. Bizitza la kapitala gatazkari heldu, eta hor salatu gainerako instituzioek ze paper izan beharko luketen. Bizitzan kokatu dugu gatazka, eta hor politikaren mugak zabaltzea ahalbidetu digu. Bilgunen esaten dugu, ez, bizitza bihurtu dugula gure gudu zelaia, eta azken muturreraino eraman behar zala feminismotik aspaldian esaten ari garena, ez? Pertsonala dena politikoa dela, ez? Eta zaintzaren teoria guztionek hori permititu gaitu. Gatazka zabaldu dugula espazio intimoetatik, kolektiboetara, eta hainbat dimentsio ezberdinetan. Honek aldi berean posibilitatu gaitu ere borroka bera demokratizatzera. Hau da, bizitzatik gatazka antolatzeak borroka bera demokratizatzera eraman gaitu guztiok sujeto politiko bihurtuz. Eta hor oso garrantzitsua izan da gure arteko desorekak identifikatzea eta izendatzea, eta hortik eraikitzea. Eta hor ditugun eta gure arteko bereizkeriak sortako urgentziei ere heltzea. Zaintzen utopia batek ere aukerak ematen ditu adibidez, merkatutik eratorriko ez den herritartasun bat
garatzera, edo bentsat zalantzan jartzera ea enplegua izan behar den eskubidetara, herritartasunera izango dugun sarbide bakarra. Eta horrek interpelatzen du atzerritarren legeak eta interpelatzen ditu beste hainbat proposamen ere. Eta ematen duen beste aukeretako bat da ere, eskubideen titular berri bat asmatu aldugula. Esaten badugu pertsonak zaurgarria garela eta interdependientea garela, apurtzen dugu sujeto autonomoaren eta sujeto autosuficientaren ideiarekin, eta pentsatu aldugu, nola eskubide hornitu alditugun gainerako harremanak. Adibidez hor, adiskidetasunaren aitortza instituzionala, proposamen konkretu bat, ere izan leike ikuspegi honetan. Ze arrisku izan ditzake zaintzan oinarritzeak gure aldarrikapenak. Alde batetik uste dut, askotan zaintza errekuperatzen dugula oso ikuspegi esentzialistetatik, eta oso kontzeptu zabala da, edo zabalegia da. Zaintza ari garenean badirudi ez daudela botere harremanik, badirudi kapitalismoa edo bizitza ari garenean kapitalismotik kanpoko leku batetaz ari garela, paraisu batetaz ari garela, eta zaintza kapitalismoan sortzen den zerbait da, orduan ez da nonbaitera heldu behar garen leku hori. Eta hor, bilgune feministan ere egindako hausnarketa bat da bizitzaren aldeko apustu erradikala egitea, ez dela letra larriz idatzitako bizitza hori aldarrikatzea, baizik eta bizitza duinen mugen inguruko posizio bat hartzea dela, ez? Hau da, ez diguzu abortatzeko eskubideak enduko, auzokide hori ez duzu etxetik kaleratuko, hau da, aurkitu bar garela berriz ere eguneroko bizitzan eta eguneroko gauza arruntenetan egikaritu behar dugula bizitzaren aldeko aldarria, ez? Eta ez bizitzaren letra larriz aldarrikatzera mugatu. Zaintzaren beste arriskuetako bat da, batzutan oso ikuspegi urbano eta mendebaldekotik eraiki dugula, eta oso ikuspegi itxia izan dugula. Horrek arazo desente sortu ditu, alde batetik, oso erraza egiten zaigu identifikatzea, janari egitea edo eta umeak zaintzea horrek zaintza lanak direla, baina ez zaigu argi gelditzen, Peruko nekazari batek hortua ereitea hori zaintza den edo ez den zaintza, ez? Oso gure ikuspegitik denutako zaintza diera da. Eta kontzentratu gara ere asko bizitza pertsonen bizitzetan, eta ez dugu hainbeste landu edo lantzeko daukagu gehiago bizitza bere orokortasunean, ez? Eta orduan ikuspegi ekologikoa barne bilduko duen adiera batera jo. Zaintzaren naturalizazioa ere kezkagarria izan daiteke, askotan zaintza hartu dugu kontzeptu natural eta historiko bat moduan, eta zaintza lanen antolamendu sozial hau, eta honek hartzen duen forma gaur egun produktu historiko baten emaitza da, eta da jendarte kapitalista liberal baten formakuntzarekin sortzen dena. Horrek ez du esan nahi, jendarte preindustrialetan lanak ez zutela genero markarik, baina beste era batetakoak ziren, eta beste era batetakoak ziren, eta ilustrazioarekin hartzen duen lanak hartzen duten antolamendua orduan indartzen da, ez? Orduan, finak izan behar gara feminismotik ere, gaur egungo zaintza lanak eta kapitalismoaren edo ibilbide historiko hauek gehiago fintzen. Zaintzak duen beste arazoetako bat da sentimentalizazioa. Argi dago zaintzek badutela dimentsio emozional bat, baina zaintza guztiak ez dute emozioetatik edaten, eta dimentsio emozionala esageratzeak eta onditzeak ez digu mesede askorik egingo, nik uste batez ere emakumei. Oraindik badirudielako emakumeak pertsona edo izaki emozionalagoa garela, eta pertsona emozionalagoa garen heinean prestatuagoa gaudela zaintzeko bestea.
Horrek ez du esan nahi, historikoki zaintza lanetan egon izanagatik garatu ditugun hainbat ezagutza eta kapazitate ez direnik balorean jarri behar, baina ikuspegi kritiko batetik egin behar dugun zerbait da. Eta niri pertsonalki adibidez asko kezkatzen hauen kontua da Euskal Herrian apegoaren, amatasunaren eta apegoaren kontuan nola lantzen dugun, zelako diskurtsoekin irtetzen garen kalera, ez? Eta hor, Nancy Sheperrek badauka etnografia oso eder bat, Brasilen, negarri gabeko heriotzaren inguruan eta apegoaren gaia lantzen du, eta salatzen digu behin eta berriz zelako ikuspegi esentzialista batekin lantzen ari garen zaintza kontua. Eta sentimentalizazioa arrisku handi bat da, eraman gaitzakelako pentsatzera zaintzarik onena dela sentimentuekin egiten dena, eta horrek bete-betean oztopatuko zuen feminismotik egiten dugun zerbitzu publikoen aldeko aldarriarekin. Orduan, ere kontu zibiler gara diskurtso horiekin. Eta amaitzeko arriskuetan, uste dut ere batzutan dikotomia faltsu edo batzuetan mugitzen garela, errealitatean ez daudela esfera produktiboa eta reproduktiboa olako garbi ez direla ematen, gaur egun zaintzak merkatuan daude, etxeetan daude, komunitatean daude, orduan hor finago hilatu beharko genuke. Eta honekin ja, praktikara aldaitzaile baterako gakoak, azken puntuari emango diot hasiera. Uste dut zaintzen paradigma batek baduela bidea egiteko oraindik, eta uste dut neurri batean bere ambivalentziak posible egin duela eraldaketarako marko zabal bat bihurtzea, baina Mariluz Estebanek eta Isabel Otxoak dioten bezala, jakitun izan behar gara ere adiera honek dituen limiteetaz, eta nik esango nuke azalaratu ere egin behar ditugula. Bai bere forma kulturalei dagokionez, ezin dezakegu pentsatu kultura guztietan zaintzak existitzen direnik edo zaintza moduan ulertzen diren zerbait dagoenik, eta ez da bere prozesu historikoari dagokionez. Eta hor, Mariluzek esaten du ez, edonola ere alternatiba hoberik ez edukitzeak ez du esan nahi darabilzkigun kategorien limiten jabe ez garela. Horren aurrean, mugimendu feministatik alternatiba ezberdinak eraiki ditugu, batzuk ambivalentzia horri eutsi diogu, beste batzuk hori positiboa den neurrian, beste batzuk kategoria berrien aldeko apustuari egitea ekin diote, Mariluzek adibidez esaten du pentsatu beharko genukela elkar babesteaz, babesareetaz, elkarrekikotasunaz, horrek ere ze beste aukera eskaintzen dizkigun. Badira ere zaintzen adiera mugatu dutenak, eta hor adibidez menpekotasunaren arretarako euskal sistema publikoaren aldeko plataformak zaintza erabiltzen du bakarrik autonomia galera handiak dauden kasuetan, eta orduan banaketak egiten dituzte. Eta badira ere azpikategoriak sortu dituztenak, zaintza familiarrak, zaintza profesionalak, baina horrek ere arrisku dexente izan ditzake. Nik uste dut zaintza paradigma eraldatzailea izatea nahi badugu, une oro gure metodo analitikoak eguneratzen egon behar garela testu ingurura, eta hain zuzen ere, uste dut, gertatu diren bi prozesu oso garrantzitsuak direla, guk ere gure teoria eta gure proposamen politikoak berriztatzeko. Zaintzaren krisiaz ari naiz eta zaintzen kate globalez. Ze uste dut, bi prozesu hauek erakusten dizkigutela behintzat 3 gauza. Bat, ez dagoela ardura kolektibo bat bizitzaren zaintzaz arduratzen dena, eta jasaten ari garen austeritate politikek areagotu egingo dute ardura kolektibo ez hori, edo publiko ez hori. Bigarren irakaspena nire ustez da, lotura zuzena dagoela zaintzen eta bereizkeriaren artean, hau da, txartoen dagoenak gehien zaintzen du. Eta 3. puntua da, zaintzaren kudeaketan areagotzen ari direla batez ere jatorriaren araberako hierarkiak. Hori horrela, uste dut zaintza
zaintza epe luzeko paradigma eraldatzaile bat izango bada, beti ere erdigunean bereizkeria kokatu behar dugula. Oso erakargarria esan daiteke esatea gure proiektuetan edo gure politiketan pertsonak daudela erdialdean, baina pertsona guztiok ez dugu balio bera, pertsonak tamalez bereizkeria prozesua jasatzen ditugu, eta uste dut erdigunean jarri behar duguna dela bereizkeria bera, eta indarra egin horreri. Eta behin eta berriz galetu gure buruari, nork zaintzen duen eta zergaitik zaintzen duen, ez? Bezelan, utxik edo kontzeptu utx batean geldituko gara. Eta beraz, zaintzeta hitzegitea, bereizkeria hitzegitea izan beharko litzatekeela. Eta uste dut ja hori Euskal Herriko mugimendu feminista egiten ari dela, ez diot, ez gaudenik egiten, uste dut diskurso hori badagoela. Horregatik, parean dugun erronkari erantzuteko, uste dut zaintzen ikuspegi materialista bat beharko genukeela. Nancy Fraserrek aipatzen du badirla bi bide, aitortzarena eta birbanaketarena. Esaten du mugimendu feministak biak dituela, aitortza eta birbanaketa, baina uste dut ere zaintzen aitortzarako modurik onena birbanatzea dela zuzenean. Martxan diren zaintzaren aitortza eta birbanaketa aldarrikapenak ikusita, erresidentziena adibidez edo greba bera, esango nuke mugimendu feministak jakin duela zaintzetatik marko politiko komun bat eraikitzen, posizio ezberdinetan dagoen jendearekin. Izan erresidentziako langilea, izan enplegatzailea, izan zaindu baten familiarra, izan etxeko zaintzailea. Uste dut jakin dugula zaintzen antolamenduaren eraldaketa sakonaren aldeko marko komun bat sortzen. Bakoitza bere posiziotik. Inor instrumentalizatu gabe eta aliantza eta solidaridade berriak eraikitzen. Eta horretan, borroken mailakatze antzutik, borroken arteko elkarloturetara igarotzeko trebezia izan du mugimendu feministak. Eta uste dut horrekin, da honekin amaituko dut, desafiatu dugula, edo desafiatzen ikasi dugula, dugula klasearen kontzeptua bera. Eta hasi gaila planteatzen, gaur egun edozein eraldaketa emango bada, beti ere produkzioaren eta reprodukzioaren dimentsioak elkar lotuta izango duen eraldaketa bat izan behar dela, eta ez dimentsio batetan kokatutako eraldaketa bat. Eta honekin amaitzen. Bueno, eskerrik asko zuri, interesgarria eta sakona eta hortxe ez. Galderarik, bueno, esan duzune, bai, esan duzune azken horretatik, zela ikusten duzuzuk azken boladontan agertzen ari diren borroken artikulazioaren kontrako eta borroken hierarkien aldeko mezuak, jarrerak, batzuetan diversitatearen ez dakite, bai, holan esan daiteke, diversitatearen adiera edo ulermen baten kontra jotzen nahi dira, baina nik atzean ikusten dute azkenean borroka hierarkia horretan edo antagonismo hierarkia horretan lehengo zera batera bueltatzeko gogo handi bat, eta zera hori da gizarte antagonismo eta dikotomietan argitasun bat eta ez konplexutasun bat nahi edo, ari direla defendatzen edo lako zerbait. Azken horretatik, esan dituzun azken bi gauza horietatik, hain zuzen, ikusten dudalako kontrako joera bat agertzen ari dela eta indartzen ari dela gero eta gehiago. Bai, niri pertsonalki asko kezkatzen den gaia da. Uste dut akusazio dexente egin zaizkiola feminismoari eta mugimendu feministari burgesiaren teoria bat izatea eta horrelako kontuak, baina
Niri asko kostatzen zait ulertzea ikuspegi hori, ze uste dut Euskal Herriko edo mugimendu feministari edo grebak antolatzen dituen pertsonei olako akusazioak ezin direla ikusi. Ez dakit, nik ere nostalgia puntu bat ikusten dut, gauza dikotomikotara edo harrigarriagotara itzultzeko, ez dakit. Baina, kezkagarria bai, bada. Uste dut ere, Euskal Herriko mugimendu feministak oso ondo borroken arteko elkarrolturak oso abile izan dela lotzen. Eta protagonismoak eta lidergo kolektiboagoak lantzen. Eta hori badaude beste mugimendu batzuk hori egiten dutenak, baina uste dut mugimendu feministari hori aitortu behar zaiola. Atxaldeon, eskerrik asko. Zalantza asko sortu zat, batez ere guraso naizelako, eta gure bizitza partikularrian hiru seme alaba dakagu, lehenengo alaba inoiz ez gendun pentsatu zein beharko gendun, haurtzaindegire eruan, edo ez, edo eraman gendun, eta egunero neharrez lagatzen oan. Eta horrek, ze pentsatu eman, eta erabaki bat hartu nuen bizitzan, etxian gelditzera, ume horrek zaintzen. Niretzat oso aberasgarri izan da. Daga sensazioa nolabait, ez dakit, ekonomia kapitalista hortara eraman geten gaitxula danak, eta beti ere danok behar dugu gure bizitza profesionalak garatzea, baina gure bizitza profesionalik garatzeko beti soluzioa da umeak nolabait eruatea, profesionalizatzea bere zaintza hori. Eta ez dakit inork pentsatzen doan ume horrengan edo nola ikusten duzu edo esplikatu nahi zen edo zein dan ere kezka. Bai, ulertzen dut zure kezka zein dan, eta konpartitu aldot. Hala ere, uste dut hor dagoen arazoa dela, ez dagoela ardura kolektibo bat danon zaintzaren inguruan, ez? Eta hor uste dut bide asko jorratu behar direla. Bada, autor profesionalizazioa eta gure jendartean dugun autorrealizazioaren bide horrek nola oztopatzen dituen ere bestelako zaintza posibilitate batzuk, baina ere ardura da ez daukagula egitura publiko sendo bat aurrako ondo gongo direnak, ez daukagula sare komunitario sendo batzuk, uste dut, zaintzaren irtenbideak dituela bide asko, ez dituela bide bakarra eta bide askotarikoak landu behar ditugula. Ez dakit erantzun dizun. Nik galdera bat baino da, esan duzun gauza bati zerbait gehitzeko edo egian da nire kezka, ez da, sentimentalismoari buruz hitz egin duzunean, ez, aipatu duzuna izan da, horren baitan galdu daitekela zerbitzu publikoen aldeko aldarrikapena, eta nire ustez ere galdu daiteke beste historia bat dela, batzutan sendimendu asko daudenean txantajea berehala jartzen dela martzan, ez? Eta orduan norbaitek asko maite zaituelako, horrek ez du bermatzen ondo zainduko zaituenik, ez da gutxiago ere, ez? Eta orduan beti ez badagoela ideia hori, ez dakit, ez, afekto mota bat eta zaintza batera doazela, eta bakigu zenbait plataformetatik justu aldarrikatzen ari dena dela kontrakoa, ez? Nahi ditugu laguntzaile pertsonal profesionalak, bakigulako, hoiekin izango ditugun harremanetan, txantajeak ez duela lekurik izango, ez? Orduan, nik uste dut horren inguruan ere pentsatu behar dugula. Bakitzu pentsatu duzula, baina... Neri sortzen zaidan galdera da zaintza, bizitzaren zaintza. Badaukagu erdian, edo, erdian, esango nuke, zer gero hor zalantzan jarri duzu, lana, kanpoko lana, ikustetza, kanpoko lana, dan persona egiten gaituena edo laguntzen diguna gere burua garatzen.
Bueno, lanaren, kanpoko lan horren beste alako antolaketa batek ordutegiak eta orduko kopurua ez luteke eragin handia izango zainketa horietan. Osea, horrez dago beste arlo bat pendiente daukaguna. Ez dakit nola planteatzen da hori. Enpleguaz, sabiz? Bai, enplegua eta enpleguaren 8 orduko lana beharraldu izan. Eta emakumentzako beharraldu izan. A ber, eta ze ordutegi, eta noren interesen arabera, enpresarena, edo eta beste helburu batzu. Hori da, ez? Beste logika batzuetan mugituko baginak edo beste prozesu batzuk leheneztuko bagenitu, zaintzaren utopia horrek eraldatu beharko luke sistema ekonomiko guztia, ez? Eta horrek planteatu beharko genuke zenbat ordu egiten ditugun lan espera produktibo batetan, baina bai planteatu beharko genuke gure lan eremua bizigarriagoa bihurtzen eta zaintzarako espazioak sortzen lan eremuetan ere agian edo bueno, bai, mineraldaketa sakon bat sortu beharko. Ez. Bai, ados nago, baina ez hori bakarren ikusten dut bide askotan egin barreko aldaketala, baina bai guztiz ados. Nik uste dut daukan hona da bide horri asko egin daitezkela. Eta aukera asko ematen, marko zabale izateak ematen dituela ere alternatiba asko eraikitzeko aukera. Eta proposamen asko egiteko aukera bere baitan. Bueno, jatxe. Bueno, eta orain, hemen ere aldamenean, bego zeharreta, zornotzarra, eta goizan aipatu dugun bezala, bueno, bera adinekoen zaintzailea da, eta 2017ko urrian, 370 eguneko greba bateko grebalari izana, beste 500 emakumerekin batera, hain zuzen erresidentzien greba luze horren barruan, ezta? Eta lehen esan dugunez, Bizkaian inoiz egindako greba luzeena eta larri bili Euskal Herrian ere agian luzena izango litzatekena. Bueno, zuri hizketan ari zela, esaldi bat etorri zai burura, adineko emakume batek esan zidana, bera 6 seme-alabaren hazitako emakumea, eta bueno, bere egitekoa, etxeko andre izate izan zen, eta nola behin esan zidan, seguraski zaintzaren inguruko teorizazio, pentsamendu eta praktika guzti hauen berri asko jakin gabe, nola esan zidan behin, behartutako zaintza, baina gauza violentoagorik ez dago. Eta nola beti zaintza maitasunarekin lotzen dugun, baina behartuta, beste erremediorik gabe behartzen zaituzten zaintza hori gauza violento badela, ez da? Eta, bueno, zer pentsatu handia mantzian esaldi horrek. Bego zeharretak esan bezala grebalaria eta, bueno, Euskal Herrian greba asko egin dira, baina greba honek nik uste dute izan dituela ezaugarri berezi batzuk, eta bat zaintzaileak zirela, greban zeudenak, 2 emakumeak zirela, eta nolabait patronala gizonezkoa edo gizonezkoaren iruditeri sozial horren ordezkari fin eta zehatza zela, eta seguraski horrek eragina izan duela greba horren luzapenean
eta baita ere greba horretan eman diren negoziazio, konfrontazio, eta hainbat adierazpen publikoetan. Nolabait oso begibistan agertu dela generoaren elementua, ez da? Ni begori lehenengo galdetuko nioke, zaintza, ez da? Zaintza profesionala, baina nolabait gure adinekoek, alegia gu geu, hemendik urte batzutara, edo zainduko gaituzten, zainduko ez gaituzten, edo zer egingo dugu, nolabait gizartearen arazo zentral bateko, eremu bateko langile gisa, ez? Eta lehenengo galdera ingo niokena da, uste dutelako eguneroko esperientzia oso importantea dela, zein dan zure eguneroko lana, zure zaintzaile lanpostu horretan? Zelan egiten duzu, noiz hasi, zenbat denbora? Gure goitzean, goizeko 7etan sartzen gara lanean, parte irakurtzen dugu, zer gertatu den jakiteko, eta erizainak esaten digu zein pertsona oean itzi saudia osatzeko edo berak ikusi nahi dauelako. Karroa prestatzen ditugu, horreko ibar dugu, kolonia eta behar ditugu gauza guztiak, izarak eta gauza guztiak, eta azten gara jeiste. Zazpidek eta laurden inguruan. Gude residentzian adibidez, binaka normalean joaten gara, dependiente handiko pertsona daude. Orduan, bi pertsona joaten gara, jeitzi egiten ditugu dutxako zila batzuetara, eta bat, dutxatzen adidan bitartean bestea hoea egiten egoten da. Gero bion artean jantzi egiten ditugu, eta horrela goiz guztia. Bueno, goiz guztia. 10 erdiak 11 inguruan, 120 aitxona mona altxatuta izan behar ditugu. Horretarako 12 pertsona egoten gara. Gude lana fizikoki bakarrik ez da, zeden eta jakin behar dituzu pertsona bakoitzan pautak. Adibidez, aginak, sonotoneak, gerrikoak, edaman behar dituzten gauza guztiak. Inkluso familiar batek nahi du bere zenitartekoa, painelua, sorbaldatik edoatea, eta horre gauza guztiak, azkenean buruan dara matxazu. 10 erdiak ingidu, 11 ingidu, altxatuta egon behar dira. Altxatuta daudenean, bakoitza bete saletara joaten da, eta han armosuak janda dagozanak, atera itzen doguz, eta deskantzatze dagoaz. 20 minutuko deskantzua daukagu, eta gero deskantzutik sartzen gadenean ere, azten gara pardelak aldatzen. Lehenengo jekidanari, azten gara pardela aldatzen. Edo txizasko egiten duenari. Azkenean ezagutu duten dozuz, eta orduen badakizu zein sartu behar dozun, bata bestea baino badina. Hori egiteko momentu batean hiru gaude, baina 11 erdiak ingiruan sumoak emoteko bat urtetan da, eta besterik jarraitzen dugu pardelak aldatzen. 11etatik 12 erdietara inguru gagoz komunetara sartzen aitxona monak. Zeden eta 12 erdietan bezkaltzera sartu behar dira. Batzuk bakarriz sartzen dira, baina beste askok gurpildun zila daukatenez guk edan behar ditugu. Lehenengo banatzen dugu bezkarie turmisadekonari, zeden eta beste gauzadik ezin dute jan, euden gaizotasuna gaitik, eta eudei agora emoten hasten gara. Batak, beste bik ahora emoten dugu, eta bestea dabil, lehenengo platera, eskaintzen, bigarrena, batzen, eta postrea, bestei. Gero, atzera ataratzen ditugu, eta komunen bat gelditu badadan egin badik, komunea sartzen dugu, eta siesta botatzen ditugu. Jantokia, gabedako prestizten dugu, basura bota, eta parteak egiten ditugu. Eta irudak heltzen dira, pizpaz batean. Egi esan pertsona dira, egun guztiak ez dira berdina, egon lehike ez kakastuta, burua ondo daukatenak, ere oiturak dituzte eta nahi dituzte, eurek oiturak jarraitzea,
edo jantzi bat ezaie gustatzen eta aldatu egin behar duzu, eta horret denbora ematen dizu. Gutxi gora bera, 6 pertsona altzatzen ditugu, eta 6 pertsona dekin 2 minutu beranduago basoa zen, ordu erdi gehiago da. Eta azkenean, pertsona dira, baina kate bat da. Eta nire ustez, zaintza eta denbora ez litzateke ez lotuta egon behar. Azkenean, basiko ematen dizkiozue, baina ni orain dela 9 urte hasi nintzen mundu honetan, eta lehengotan pentsatzen nuen ez nahuela aguantatuko. Zeren eta lan gogorra da, eta askotan esaten dozu, pertsona batekin ibiliko banintz, ibiltzea iztuko litzaioke beranduago, baina ez dauka denborarik. Eta ez gara konturatzen edozein momentutan, gu geu, gure zenitarteko bat, edo egoera horretan egon litekenik. Eta eurentzat, gauzarik onena nahi badugun bestentzat ere bai. Zuk zure esperientziatik nola, ze konsiderazio sozial du zaintzak oroar eta konkretuki adinduen edo gure guraso aitonamonen zaintzak? Sozialki ze konsiderazio? Azkenean, umeen zaintza eta zaharren zaintza desberdintasun asko gizartean daukala. Egia da, umeak etorkizuna direla eta zaintza behar dutela, baina zaharrak iragana da, dira. Eta iraganlez, lehen egindabe asko, orain guk, hori ordaintzeko edo ondo edukitzeko. Baina ze konsiderazio du lan horrek? Ez du. Uste zu estimatzen dela, baloratzen dela? Ez da estimatzen. Umeengan zeo zer gehiago, nagusiengan ez. Seguk askotan entzun dugu limpiakulos arete. Eta ez gara bakarri limpiakulos, jaten ematen diegu. Badakigu azkenean, erresidentzia batean jentea zelakoa da. Nizu ezagutzen dizut, zaitut eta esaten dizu, basilatzia gustatzen bazaizun, norekin ezin dozun berbaskorik egin, azkenean, ez diez familikoa, baina ezagutzen dituzu. Orduen, askontzat limpiakulosak gara. Zaintza eta denbora esan duzu, ez da, zuen lana nolabait erlojuaren kontrako hori dela, ez? Minutajea jarri eta bakoitzarekin hainbeste denbora. Zergatik erabaki zenuten grebara joatea? Konbenio esan firmatzen, konbenio gaitik eta ratio gaitik. Ratioa zer da? Ratioa jente gehiago nahi dugu lan egiteko. Denbora gehiago esan nahi du horrek. Bai, jende gehiago, eta jende gehiago badagoen, denbora gehiago dago. Soldate egoera lortu zen, ordu gutxiago lortu ziren, bajak lortu, euneko una ordaintzea lortu zen, baina ratioaren kontu, gobernuaren kontua da, eta hor gelditu da. Gure greba dela eta elkarte bat sortu zen Bizkaian, babestu izenekoa, hor familiarra daude, eta horreko oraindik jarraitzen dute ratioan errebindikatzen. Eta guk aldungun neurrian laguntzen diegu. Eta greba hori, grebalari guztiak emakumeak zineten? Denak ez, baina gehiena bai. Euneko zenbaten? Eta amarra igual bai. Horrek eraginik izan du alde batetik, greba egiteko moduan, greba antolatzeko moduan? Bazkenean gude bizitza alde batera itzu dugu, seme-alabak dituztenak askotan eurekin greba da irtetzen ziren, eta baina emakumeak azkenean tematxua gara eta oso gogorrak. Eta proposatu genuena lortu genuen. Inoz bez gendun pentsatu etxiterik. Eta... Oso luzea izan zen? Bai, iduden eta 30 egun. Oso luzea. Lehenengo hasi gintzezan, egun greba egiten, gero 2, gero 3, aste bete, hilabete, eta
azkenean isilik nahi gintuzten, zeren eta lehengotan zerbitzu minimoak 70-tik 80 ziren, momentu puntual batzuetan, baina gero 80-tik 80 da. Orduan gehienak lanean egon behar gintzezan. Eta horregaitik. Isili nahi gintuzten, baina azkenean agenda eginda geneukan. Lanean ez bagintzazen ibiltzen, kalean geunden. Sinadura batzen, pankartak ipintzen, karpa egiten, lo egiten, bizitza arrunta alde batera itzita. Eta negoziazio horietan, edo grebaren negoziazio prozesu horretan, uste duzu eragina izan dula hainbeste luzatzeak eta behar bada komunikabietan ikusi ditugun hainbat jarrera patronalaren aldetik, esango dugu, eragina izan dula emakumeak gehiengoan edo, emakumeak izatearena, gizonezkoen greba bat balitz diferente izango litzateke, hartua? Entzun genuen, emakumeen soldata, gizonaren soldata handitzeko dela. Beraz, ez dela soldata importante bat. Eta gaur egun hori pentsatzea, zeren eta gizonak bere soldata dauka, eta emakumeak bere soldata dauka. Ni adibidez, eskongabea naiz, ez deko gizonik. Zeinen soldata handituko dut. Eurena? Eta emakume bidirenean, bikotea, edo eskondu gabeko amak, zer? Edo bananduta dagozanak. Bakoitza bere soldata dauka, ez da? Berak egiten duena gaitik ordaintzen diote. Baina, ez da? Gizonak bere eukiko du. Baita entzun dugu emakumeak garenez manipulatuak izen gadela. Eta hori ez da egia. Guk elan asambladak egiten genituen, eta guk botoak ematen genituen, eta beti irtetzen zen greba jarraitu. Azkenean, oraingoan etzi izan bagenun, zer gertatuko zen? Urrengokoan, konbenio kolektiboa, osea, estatala, zer, hasita bertan bera utzi, ez, jarraitu behar zen. Eta esaldi bat dago, ezina, ekinaz egina, eta di horrela da. Greban zinetela, ze apoio sozial sentitu zenuten, nola sentitu zenuten, jendeak zer esaten zizuten, aldeko, kontrako? Kalean geundenean askok eta askok esaten ziguten, aurrera ekiteko, ez etxitzeko. Gero familiar batzuk esaten gintuzten erresidentzian, greban geundenean, jente gehiago hiltzen zela, eta esaten genuen, ebolaren kontua ere gure errua izango da. Osea, ja esaten genuen, hiltzen dira, sasoi batean, hiltzen dira jente gehiago, eta beste sasoi batean jente gitzi hau. Greba txartu egiten gaudela, baina nik uste dut, azkenean, diputazioak esku sartu izan balu gauza hau, adin hau bukatuko zela. Zeren eta azkenean patronalak noden dirua erabiltzen du, diputazioak ematen diona. Baina azkenean negozio hutsa da. Niri gustatuko litzaiake egunen batean eudek, edo euden familiaren bat han egotea, eta edo eudek langilelez etortzea ikusteko zer egiten dugun. Azkenean ez gara bakarri limpiakulosak. Azkenean entretenitzen ditugu. Esatea arpionarekin egunon buenos días, ez dakiz zer, azkenean eudentzako biziposa da. Norberak edamaten duen ogro bat elez, basoa zen, azkenean eudek hori gertzen dabe. Azkenean postasuna behar dabe. Zezarrat dira baina leloak ez. Greba horretan zehar, egintzian hainbat ekitaldi, kaleetan eta nolabait sostengua adierazteko, ez da? Nola bizi izan zenuten, adibidez, mugimendu feministaren sostengua? Nahiko izan zen, etzan izen, nola sortu zen, pixka bat hori nola baloratzen duzu? Lehengotan ikuste dut, pentsaten zutela haudekin ezoa kontua. Baina azkenean, greba arrun bat
ez dala kontudatu zidan, eta gehienak emakumeak ginala, eta gure eskubideak eskatzen genituela. Eta gero, apurka, hauden laguntza izan dugu. Esan izan da, greba hau, greba laboral bat izan dela, baita ere, nolabait, greba sozial bat, edo nolabait, hori ez, zaintzaren gaia jarri dula, nolabait, atentzioa emateko gune batean, edo, uste duzu horrela dela, greba hau eta, edo greba honen ondorioz, edo zaintzaz, nik uste dut gehiago sozializatu dela. Garrantzi handiagoa emoten zaiola, baina behar den guztia ez. Ze azkenean zaintza gure bizimoduan esparru guztian dago. Osea, umean zaintza, familia arteko zaintza, zarren zaintza, osea, naiz eta lanbide batez izan, etxean, zaintza tenpora guztian dago. Eta azkenean, ondo zaintzeko zaintzailea zaindu egin behar da. Naiz etxean, naiz lanean. Esan izan da baita ere greba feminista bat izan dela. Zuen buruak ikusi dituzue bi urteko greba prozesu honetan eraldatzen, aldatzen, praktika diferenteak egiten. Esan nahi dut, greba hasi aurreko bego zeharreta eta greba ukatutako bego zeharreta berdina da, zer ikasi duzu, adibidez feminismoaren edo zure posizioaren, zuen posizioaren inguruan. Ni beti pentsatu izan dut, gizona zein emakumea berdina gadela. Gizonak baino indar gehiago eukiko dutela, baina guk umeak eukiteko edo gaitasuna daukagula. Hori ezberdintasuna bakarri dagoela. Ni berdina naiz. Nik uste do, zuk pinu bat botatzen baduzun, ni pinua bota aldu dala. Zuk idu minutu tardatuko duzu pinu bat botatzen, baina nik tardatuko dutaz idu egun. Baina gizona zein emakumeak gauza berdin egin aldugu. Naita. Gu kanpotik ikusi genuen, nik edo nire ingurukoak ikusi genuen eskola feminista bat balitz bezala greba hori neurri batean. Horrela izan zen zuentzako? Niretzat adibidez ez. Azkenean, gaur egun gauzak asko aldatu dira, aldatzeko dagoz, beste asko, baina eskola lez ez. Baina egia esan... Eskola edo praktika bezala. Azkenean... Alduntzeko, boteretzeko praktika bat bezala. Ez dakit, izan algara, hainbeste emakume urtengaden greba bakarrenetadikoa. Eta horrek esan dudadu beste batzuentzat, eude be greba egiten baduen lortuko dutela. Baina eskola bat lez, nire burua ez daukat horrela. Greba bukatu zanean, 2017ko urrian ez, urrian izan zen, horre argazki badago, kalean zaudete, eta zuen kamiseta berde horiek kenduz eta airera botaz, ez? Nik uste dut argazki hori denok ikusi dugula, eta argazki hori geratu dela pixka bat gure begininietan, eta baita ere gure historia sozial eta politikoaren irudi kasi zea bat bezala, ez? Irudi garrantzitsu bat bezala. Nola bizi izan zenuten bai grebaren bukaera, eta baita ere grebaren bukaerak bederen, eta azken denboralditako jaso zuen arreta nolabait edabideetan, eta pixka bat hor zentroan egote hori. Eguna arretan emozio handiko eguna izan zen, urduduitasuna ere bai. Azkenean, jakin genuen egun horretan sinatuko zela, baina, beti gertatu daitezke gauza asko. Emozio handiz, eta greban egotea oso gogorra da. Oso. Espasadan hor egoten, ez dakizu zein gogorra den hor egotea. Zeren eta hasi ezkero ez da etzi behar. Eta bai, telebistan eta gertzen zan, erresidentzetakoak, laster sinatuko dute, batzutan egia zan,
adina hau behentzun zan, baina ez tozue bukatu, eta jendea bebai hor apur bat, ez zuen sinesten, zeren, eta adina hau behentzun zanez, ja sinatuko dugula eta espektatiba asko egon zan, baina gogoarekin, eta bizimodu arrunt batera, eta ordutegi arrunt batera bueltatzeko ilusioarekin, egia esan. Zer da greba baten gauzari gogorrena, greba horren gauzari gogorrena? Zer esango zenuke? Ez duzu ordutegirik. Personalki. Ez duzu ordutegirik. Zeren eta gaur adibidez laneda zoiez. Bier, zerbitzu minimoak esada joan behar egiten. Orduen, arratsaldeko 7 joan behar zara Arriagara. Urrengo gunean, kartela banatu behar dituzu. Orduen, agenda desberdina daukazu. Zu laneda joaten zadenean, badakizu, goizeko 7 sartzen zara, 3 urten, utxiko da badakizu. Baina hor zauzen estan bai. Eta zer lortuko da, noiztan lortuko zalantza horrek? Eta nik ez nuen pentsatuko inoiz, hain luzea izango zenik. Eskotan decepzioa dinozu, oraindik, baina beti dago bat ama, venga, lortuko dugu, eta horrengokoan bera egongo da haul, eta norberak esango dio, venga, lortuko dugu, apur bat gehiago. Eta holan, bata bestearengan, indarrak ematen. Nola baloratuko zenuke, hau, ela sindikatuak nolabait lagundutako greba bat izan zen ez da, baina hor zaudete emakume langile grebalariak, eta gero sindikatu bat, neurri batean egituratutako erakunde batez. Nola izan zen elkarlana, nola funtzionatzen du horrek, azkenean iristeko? Ela gabe, sekula eskintzezan egongo hainbeste denbora greba, zeren eta erresistentzia kutsa derrigorrezkoa da, ze lan gabe eta soldata gabe ezin da bizi. Orduan, horri esker, hainbeste denbora egon gara. Gainera haudek, espedientzia gaitik eta pauta batzuk emoten zizkiguten, badibidez, bilera egingo dugu, jarraituko dugu greba egiten, ez dugu jarraituko, zelan egin aldogu, orain kartela banandu, gero atentzioa deitzeko akampada bat egingo dugu. Azkenean, eudek izan ziren antolatzen zutenak, getxiko da gauzak, baina guk esan da baietz. Esan da, manipulatu egiten gintuztela helakoak, eta hori ez da egia. Ez da egia. Greba lusatu da, ez da lako sinatu aginago. Ez manipulatuak eta ez da ezer gaitik. Baizik eta sinatu behar zan, eta sinatu arte, eta oraindik sinatu badik egon bazan, oraindik greban jarraituko genuken. Greba bukatu eta lanera bueltatzea nolakoa izan zen? Aibe zure kasuan zure erresidentzien denek ez zuten greba egin, ez da? Ez azkenean residentzietan eventual asko dago. Horrek beste da batera laguntzen ziguten, baina, klaro, eventual dagoena greba da badoan urrengokoan ez die deitzen. Orduen horrek ez ziren joan. Beti dago batan bat, batzen deusenak besteak lortutakoak, baina gehienok bai. Bueltatzea, azkenean zerbitzu minimoak handiak ziren, esan dutan lez, 180 jan orduetan, orduan gehienetan angeunden, onke sea momentu puntual batzuk. Gero, egunero, greban permisioagoak edo zidan, gauzak hain ondo ez eginda esan ezer gertatzen, baina gero bueltatze dakoan hau mubitzeak emetiko nabe, bronka dauka. Errepresalialez. Badago orduan nolabait zigortu... Bai, azkenean... Zigorra jasotzen da greba egin izanagatik, ez? Eta saiatzen gara, beti apur bat, lana apur bat hobeago egiten. Edo akatzak ez egiten, ze akatz bat gudean, zintudoi bat, aitonamon bateri, espadiozun ipintzen, akatzan dia da. Horren erruegaitxi jauzileike eta faltan dia da.
Horregaitik pertsonak dira, ez gagoz piezak egiten, pertsonakin gaude. Eta, bueno, lorpen handia izan zen grebarena, eta zuen eskakizunak ere bai, baina hasieran esan duzun bezala, ratioarena etzen ikutu, ezta? Ez. Eta hori da, behar bada, pixka bat muñeko edo funtsezko dan gauza bat, ezta? Denbora eta zaintza. Hori da, gelditu zaigu puntu oso garrantzitsu bat, ez duguna lortu, ia babestuk eta guk edo zeo zer lortzen dugun. Ez que azkenean ratioak kontatzen dira gizarte laguntzailea, fisioterapeuta, medikua, sendagilea, animadora, baina horre guztiak, asteburuetan, aste santuan, ez daude. Osea, asteburuetan, jente gitxiagok egiten du lan. Barratioak hortik hasi daitezela. Bai, edizaina bat daude, baina bi egon beharrekoan turno bakoitzean bat, eta ausiliarra berdina gara. Orduan, ratioak hortik hasi behar dira. Bestea beharrezkoak dira, nik ez dut esaten hori. Baina azkenean, eguneroko gauzak nork egiten ditu, ausiliarrak. Jaten emon, jantzi, pardelak aldatu, beste guztiak ondo daude, baina gehien behar direnak ausiliarra dira. Bai, atentzioa eman ditu zurik ere zaintzarekin denbora ere aipatu duzula, ez? Eta ematen du ez dela kasualidadea zuzen ratioak ezin ikutu hori, ez? Nolabait sistemaren... Gobernuak orain dela 20 urte ipini zituen ratio horiek, baina erresidentzieta da joaten dena gaur egun dependiente handia da normalean. Eta dependientea zenbat eta gehiago izan, denbora gehiago behar duzu. Eta hori ez da mugitu 20 urteetan. Eudek egon beharko litzateke zor ikusteko. Nik beti esaten dut, eudek. Bueno, inork nahi du galderaren bat egin begori edo hau esezien, nik nitun galderak. Ez bakarrik ratio zenbatekoa dan eta zenbatekoa litzateken egokia. Ez dakit, lehen esaten zen 8 pertsona bakoitzeko. Buk adibidez... Zaintzaile bat 8 pertsona. 8 pertsonako. Baina adibidez gude residentzian binaka joaten gara geizten. Eta bik daukagu 16 pertsona altzatzeko. Klaro, 8 dira, 16 edo 18, gutxi gora beda. Segun zezen baki, zein txutokatzen jatzu zen. Eta, klaro, erdibitzen badozu, 8 da bakoitzen zat, baina azkenean zenbat altzatzen dituzu? 16. Ze gruak eta badagoz, baina gruan jartzeko oetik mugituen bidozuz, jesarrita moduan ipini behar dozuz. Orduan, indarra 16 egiten dozu. Eta gainera, zarrakin gaudenean, a ber, edozein momentutan, bat alda. Ahuldu eta daude, ez da? Edozein momentutan. Beranduago basoa zen, beste gauza batzu beranduago basoaz, baina, klaro, hilzodian dagoenean pertsona bat ezin dozu bertan beraitzi. Jente gehiago falta da. Baina, klaro, ratioan kontatzen dute hori, gizarte laguntzailea, fisioa, eta horrek egoten dira momentu puntual batzutan, ez egun guztian. Eta, klaro, ratioak gainditzen ditugu, baina azkenean trampa dago. Trampa esan duzu, eta nik beste trampa bati buruz egingo nitzuke galdera. Nolabait zuen enpresa da subkontratatua, ez? Hau da, erakunde publiko batek subkontrataia egin duen enpresa bat, ez? Hori nola bizidan, hau da, nola izan zen zuek egiten zenuten indarra erakunde publikoren aurrean, eta nola zen enpresa pribatoren kontra. Guk azkenean patronalean kontra gintzezan, ez da? Baina azkenean patronalari edo enpresei nok ematen dizkio dirua, diputazioak. Baina azkenean negozio hutsa da. Diputazioak ematen dio dirua patronalai, enpresei, eta horrek zenbat eta gutxiago gastatu
oba. Orduen, negozio galanta da, gaur egun, erresidentzia asko eta asko egiten ari dira, zergaitik, negozio hutsa dalako. Zergaitik residentzia pribatu eta publikoetan ratioaren kontua desberdina da. Publikoetan jente gehiago dago lanean. Zerbitzua berdina izan beharko litzateke. Orduan, gu nahiko nuke izatea soldata ez izan arren publikoana jente gehiago lanean egukiteko hori da kalitatea. Eudentzat eta guretzat. Eudentzat eta guretzat da kalitatea. Azkenean negozioa da, pertsonakin negozio. Nolakoa izan zen senideen jarrera? Gugaz batera oso urduri. Oso urduri, azkenean zude bizimodua alde batera izten duzu, eta bori. Eudek askotan ere gurekin etortzen ziren grebatara eta kalera, Batzuk esaten zizkiguten jarraitzeko. Zeden, eta egun edo doazenak ara ikusten, eta euden senide tartekoakin egoten, badakite zelan gagozan, eta zelan dauden eurek ere. Beste batzu badakizu, nizen bat eta hobeto, bestean ardura ez dekot. Ez da? Orduen, nire ama ondo badagoen, edo nire aita ondo badagoen, honek berdin zaizkit zer egiten duten, baina nahiago dut barruan egotea, zeden eta jente gehiago egongo dan. Nik ulertzen dut, azkenean, nortzuk ordaindu dute txarrago egotea, egoitzetan dagozanak. Egoitzetan dagozanak. Nik beti esaten dut, Juanetak esatu. Eta ez hor, Juanetak esatu diputazioan. Are jakin behar dute zer gertatzen dan, euden zu kontratakaz. Baina azkenean, hau dagozanak txarrago. Besterik? Bueno, igual hementsi utziko dugu, eskerrik asko Bego, uste dute txalo bat. Bueno, uste dute Begoren kontaketarekin uzurik aipatu dituen gauza asko nolabait ikusi ditugula praktika batetik abiatuta. Bueno, gaurko hemen uzten dugu, bihar goizean saioa, bihar goizean hitz egingo dugu, utopia sozioekologikoaz. Eta hemen inguruan geratzen bazarete, jakizue geroxiago poteo musikatu egongo dela, eta gero nahi dunak afarira elkarrekin afaldu ezakegula, eta gauean Joseba Irazokiren kontzertua dugula, beraz, orain dator ikastaroko parte honena, hirugarren partea. Mila esker denoi.